Orduan zu etxe honetan jaio zinen, etxe honetan. Zenbat nebarreba izen zari ezuek? Gu izen gara 8 nebarreba, 5 mutil, de 3 neska. Eta zeu zer izen zara? Sarrena, txikerrena? Bigarrena. Bigarrena. Sarrena estuditan. Estudietan joan zan, sarrena? Estudi joan jabe gurien aporbet bestiek eta ni base honetarako. Zu lotu zinen etxean, orduan? Etxeako. Zeu etxerako, hola esaten zaren, ez da? Eta neuri toketxaten, diru aporbetek arteko be, etxera bizin, eta irizekin zuretan, haikuten zure, bai. Eta nondik ekarten zen duen? Zutekai, etiketa balendixera jata egin duen, irizekin, pinue. Nire denboran pinue,